Ikuslentzule janarion maitale ongietorriak Nafarroko janariek saionetara. Gaurkoan Xalo Telebista Iruñira hurbildu da eta nun gaude? Nabarreria kalean eta nun prestatu behar dugu gure plater goxoa? Meson dela Nabarrerian, goazen, hasi behar dugu lanian eta, zoze? Beno, eta hemen txegode Meson dela Nabarreriako, sukaldean eta nire alboan, Maiur Feliu, ez da? Hori da, gaixo. Eskerrik asko, gurekin egoteatik. Gozamena, hemen egotea. Pozten nahi, zuzera hemengo arduraduna bat, ez da? Bai, hori da. Bai, zazpi bazkidea eta horietako bat zu, ez da? Konta guzu pixkot gaur ze plater prestatu hor dugun. Bueno, egingo ditugu Nafar potxak. Bai. Horretarako potxak, hemen erosiak. Ben bertan erosiak. Bai, kilometro zerokoak, ez da? Hori da, beti kilometro zero. Bai. Botako diogu tomatea tipula, azenarioa, eta gero txorizoa. Aitzongi. Bai? Bai. Bueno, zu hemengo nagusi, ni pintxe. Bai, hori da. Venga, basiko zea, hau zuritzen. Bai. Ni bitartean barazki hauek ere moztuko diat botatzeko. Bai. Eta gero, osai guztiak botako ditugu hemen. Kazulera eta zikola ordena potxatzen. Aitzongi? Venga, eman. Hasi berdu lan. Aurrera, hori da. Utzi bertxugu solasa eta hasi berdu lan. Bueno, solasan karrei genezake, Adibidez, ez dakit, konta genezake nolakoa den Meson, ez dakit, Iruñakoa nolakoa den, nola gabiltzan. Zu berez Iruñikoa zara? Bai, iparralden jaioa, baina, bueno, bai. Iparralde nun jaioa zara iparralde? Donibane Loizunen. Donibane Loizun. Polita? Oso polita. Hondartza, herria, jendia. Aiz polita. Baina, bueno, gero 4 urtekin Iruñera etorri ginen, bizitzea, eta hemen nabil. Hemen zabiltza. Eta Meson dela Nabarrerian, noiztik antzaude? Bueno, nik hasi nintzen nire ikasketak forestal moduan. Bai? Bai. Ez dut deus ikustikorik sukaldaritzen mundurekin. Bai, hasi nintzen Mugairen ikasten. Bai. Eta gero... Mugairen? Bai, Mugairen ikasi nun. Bai. Eta gero Txantrean ere, bigarren FP. Baina, bueno, ja ikasketak burututa, tabernarian sartu nintzen. Bai. Bai, Burlatan eta gero hemen hasi nintzen, ja, bazkiden moduan, 2001an. Aha. Bai. 20 urte orduan? Hori da, 20 urte, pasadia ja. Pasatzen dire, ez dira mineon. Bai, kriston gainera urte eharrak, oso onak, eta, bueno, hemen kriston jende ezagutut, Alde Zarreko taberna honetan, eta, bueno, jende ezaguna. Ikaragarrizko girua. Bai, hemen, bueno, kriston giro hona dakagu lan tarteko jendeak inta, bueno. Bai, zuen artean ere, bai, hori nahi eta nahi dizku da, Hori da, bai, zeren lan egitea gustora gonbezera. Bai, ez da? Bai. Zer eman izun, aurtengo pandemian eragina eta nola jasan duzu? Oso gogorra, zen azkenian ilusioak bazen euskan gauzak ja ongi ateratzeko, hori, obretan eta dena sartzen zeatenean, bai tabernan eta bai langile pila dazkasunean, olako movida bat, kriston galerak ematen ditu bai ekonomikoki eta bai pertsonalki. Eta jende guztia bilabeteko gauza izango zela pentsatzen, eta azkenian bai urte bat pasada eta oso gogorra. Azkenian, galera ekonomiko guzti horiek gero patu behar dira, eta oso gogorra egiten ari da, denboraldi hau. Bai laguntzak izan ditugula, gure kasuan, gure bajera honetan alokairatuta gaude. Eta bai egin zigula alokairua jaitsi, orduan.
Orduan horretan... Arlo horretan oso ongi ibili gea. Bai. Baina bai oso gogorra. Gogorra. Bai. Hemen Mesón de la Navarrerian zer eskaintzen duzu? Unat datorrena? Bueno, gehiengo batean, bai jende gaztea eta bai denetarik etortzen dira honea. Eta bueno, gehiengo batean egiten duguna da bokaioak, entxaladak, ratzioak eta holakoan eman. Eta gero, bueno, kriston bermuta egiten ditugu ere. Bai? Bai. Azkagu gure raba famatuak. Hori da plato estrella. Hori da, gure plato estrella, rabak eta kroketak. Eta kroketak, Piperra ere oso famatua da Iruñan. Iruñan, bueno, pikante ditzen diote ere... Piper beteak, eza? Ez, frito, pimiento, ez dakit nola, pikante ditzen diote bai Gipuzkoaldean eta bai zure zonaldetan ere uste diot pikanteak dira. Orduan ikin duzu frito baliz dezala, baina piperrekin. Hori da, piper gorria eta, bueno, okela eta olakoak. Eta, bueno, hori, gero hamburguesak ere dauzkeu eta olako gauzak. Zer da jendeak gehien eskatzen duena? Edo, gazte jendia edo, zer da, ikaragarri gustuko duena? Fritu, bai? Bai, frituak, rabak eta gero, bueno, patata bravak ere jarri ditugu gaurten eta, oso exito totala, bai. Gazten artean beti exito patatak. Patatak zenbat bizitza ateratu edo aurrera, ez da? Hombre, beti merkea da eta oso gozu gainera. Ez, baina gehiengo batean badazkagu 57 bokailo, osea, imaginazazu. Bai, 57 bokailo desberdin, hotzak eta beruak eta... Bai, gehiengoak beruak, baina, bueno, bai. Kukuritxo tortilla, ziazerba izkirak eta vegetalakin, adibidez. Gero, oiaskoa vegetalakin ere, edo raba vegetalakin, horiek asko azaltzen dira ere. Orduan bai, baduzula ikaragarrizko aukera, ez da? Bai, bueno, eta hori jende guztitatik dator, hemen ere Santiagoko bidea mendikan pasatzen da, eta adun horretan ere jende asko. Jende mugitzen da. Bai. Bueno, plaza hau oso bizia da, plaza, Navarreria plaza beti bizia izan da. San Ferminak direla, edo ez direla, hoik berranda, ez da? Joan dirurtin, bat ere, aurten ere, bat ere. Minon, Navarreria kalea bai dela famatu eratiko modun, hor dago loko iturri hori, baina ezakit zeratikan botatzen diren hortikan. Hori iturri hori nundikan datorro, zer? Nundikan datorren ez dut, ez da... Ideikan ere. Ez da ideiak ere. Beti da kanpoko jendia, bertako jendik ez du... Bertako jendiak olako gauzak ez ditu egiten. Horregatikan? Eta kanpotarrak ezakit zergatikan uste duten badagoela horrelako itxura edo... Bai australianoak eta bai estatu batuarrak, bai egiten dutela, olako... Argelkeria, zeren ez daka beste izenik. Bai, hori da. Azkenean zure bizitza jokatzen duzu, beko moskorri jendeak harrapatzen dizun edo ez. Hori da, auskalo. Auskalo, jendea. Badaude unitz, eben burua bota dutenak eta... Eta lurrean bukatu dutena, bai. Eta izki gainera. Bai, horregatik handiot. Orduan olako gauzetan, eta gitzagatik egiten duten eta zergatik jarraitzen duten. Urte batean kendu zuten, hori bai horitzen naizela, obretan egon zen plaza, eta obretan zegoenean kendu zuten, iturria. Gu pentsatzen San Fermin horietan jendeak ez dela botako, baina azkenean balkoietik jisten ziren, osea berdin zitzaien. Berdin zitzaien, beraiek etortzen dira pak antzeko bat, kanpotarrien dira. Orduan etortzen dira, joten dira kanpin batea, jartzen diote pulserita antzeko bat, eta egiten dutena da, gaur egin behar duzue, Iruña ikusi, etortzen dira bostean, ikusten dute pixka bat non dagoen tabernak eta olako gauzak, sangria 2 litroko botila erosi, hori zeian, mozkortu, eta gero iturritik bota, eta beste gunean zezenak korrikatuta, jazta. Eta hori da bere pak. Uste duzu, pak horri itxia dagoela dorratiko modun hori bai saltzen dietela? Batzuei bai, nik uste bai ez. Joan bezate edo bedaien tartean, igual Australia joaten dianean, nigo nahi San Ferminetan eta hor egin dugu egin behar zena. Da, iturritik bota, kristona edan, eta beste gunean, edo egun berean, segunta lo egiten duten hobez, eta handikan hori, zezenak korrikatu. Pues jazta, eta horrela gelditzen di. Eta horrela gelditu direla euren San Ferminak edo. Ze San Ferminak dire bestatzuek egunez, nahi gabez edo beti, eta denendako badagola zeo zer, ez da? Denendako. Ni gainea oso guztoka dakar, edozein momentua, Bai goiza, bai eguerdia, lagunekin bermut hartzea, nahi zuen arloa, musika,
ordu guzik Lasaia nahi bali mauzu ere lasaitasuna dakazu, zein iruña oso ondila da, eta bueno, dakazu kriston leku eharrak lasaitasuna zegoteko. Hori da. Bai, alde zarrean bertan ere, Osea, badirudi jende guztia kontzentratzen gehala hor lau kaletan. Baina, bueno, bai, denetari dakagu. Eta aurten ere bat ere San Ferminikan gabe, hori nola Maior? Ba, ez dakit nola izango dian, ni ja bi urte, galerak baldin badaude, ba, ezin geha. Azkenean, ez dakik, nondik jungo dian. Ni suposatzen du zerbait egongo dela, ez, ja maskarilla gabe. Gabiltza, horretan, ja, arlo horretan, ba, suposatzen dut. Oberuntz jungo gehala, eta, bueno, jendea, ba, pixka bat, bai egongo dela lasaiago, ez. Txestatuta zaude? Bai, beste aldean jarri ziaten Jansen, eta bai, esan ziaten zen nahizu. Eta ongi edo sumatu zenun zerbait? Ni somatu nun, bai. Baina ni sukarra pixka batekin ja, oso gaizki jartzen naiz. Oso gutxikin, Gizon gehienak, ez? Ni sukarra eta ja dago goibel, bai, olako gauzetan, eta olakoak ezin diat. Babi egunetan, eta gero, bueno, hemen, neukan hau, gogorra, bero-beroa. Gimnasio ezin joan. Ez naiz asko, gimnasiokoa. Ni mendia hori bai. Mendizale zara? Bai, mendia gustatzen? Bai, Mendia, bueno, denetarik, itxasuat, baina gehiengoa mendia bai. Aita mendizalea betiki, eta... Bueno, goizez mendia eta arratsaldez hondartza. Hori da. Ez da bat ere plantxarra izan. Oso ona. Bueno, olioa bota diogu, eta horren egingo diogu orain zu pixka bat eman. Eta jarriko dugu pixka bat, hau zaporeak ateatzeko, ni beti botatzen dut eta pixka frijitu egiten dugu. Bai? Edozein bazkaria beti frijituta zapore gehiago ematen du. Gero, hauek kriston koipea dautenez, egingo dugu pixka bat desgrasatu. Horretarako pixkat uretan jarriko dugu, ere egosi. Egosi tientuzu eta gero? Bai, egin dezakezu dena bertan, baina gehiengoa ateratzen du. Sobera koipe eta hori... Eta hori ez dugu nahi. Ongi. Gero ikusi du tomateari kendu duzula xala. Bai, hori da. Bai, zeren gero, egin genezakena da, edo bai termoarekin, bat girola, pixka bat emon, eta horrela egin genezake pixka bat ere. Orain hori zar martzen duenean, nik kutxero beste bat hartuko diat. Bai. Bale, hemen daukago, badazkia kolore hartzen nahi dira. Hemen hori da. Hortze botatzen ditugu, zua ematen diogu eta venga. Arle zala egurre, hori da. Bitartean ja, kolore hartzen nahi dira. Eta ur pixka bat ere gero botako diogu nahi. Nik ere hau egiten dudan ala pixka bat hemen bota. Horrela dituz, kolore hartzen nahi da. Ipula, bai hartzen ari ba. Labana ez dira zartu behar gaur, horretako dauzkagu beste... Zer hori izan, baratxurik ikutu dutatzen? Ni normalki ez, baina bota daiteke, edo gero, edo bai ere... Baina, baratxuriak gehiengotan erabiltzen du, baina honako barazkitan ez. Hori nire aukera da, Jende guztia, nik hori nire eragin dezake, baina, potxak egin daitezke, bai bildotzarekin, bai olagarroakin nahi zuna. Natzen dula... Bai, itsasoko gauzak edo bai mendiko gauzak. Dena. Botako dugu. Eta orain ura. Eta gatzatuko dugu pixka bat, gero berriro botako dugu. Hau ja pixkat ja frijitu dugu eta bain ura botako dugu. Egingo dugu horrela. Baitu ze ongi. Orain hau egosten utziko dugu. Zenbat denbora behar du, egosteko? 40 minutu gutxi gora bera, ordutxo bat segunta nola dituzun gustoko, bai? Ederki. Bitartean hau egosten hasi da, eta ja grasa botako dugu laizter, eta gero botako dugu dena leku berberean hori da. Bai hori odolkia ere bota genezake, edo hori bakoitzaren erara. Amaiur, erranduzu mendia duzula gustoko ez da? Bai, asko. Aitaren partetik etortzen da, bai aita eta amaren partetik.
Zen aita, bueno, mendizale nahiko famatua da. Famatua, ez da? Bai, Juan Mari Feliu. Konta guzu pixko eta ber norden zuratia edo, konta guzu. Bai, Juan Mari Feliu, bueno, berak Nafar mendiko liburu aska dazka, bai, 3 edo 4 izango ditu ja. Eta gero, bueno, bai ruta zirkularra, bai Pirineotatik eta holako eski nordikoa ere sartu entzun hemen. Eta gero baita ere, ikusten ditugun bidean, ikusten ditugun marka guzti horiek, bai GR, bai PR, bai Senda Pirenaika, olako margoak eta bideak berak ireki ditu asko. Bai, orduan, bueno. Hori da aitaren aldetik. Hori aitaren aldetik, bai. Eta, bueno, gero ere, politikan sartuta gustokoa, amaren aldetik ere, horretan sartu zidaten. Politikaria amatxo. Amatxo, eta aita mendizale. Bueno, politikaria ere, saltza guztietan gustatzen zaigu, ez bakarrik sukaldeko saltzetan, baita mendiko eta politika saltzetan, bai, beti arlo guztietan. Bueno, etzi bezki? Ez, hombre, bizitza bakarra dauke, oseak... Hori probestu behar dela, probestu denetan sartu behar dela. Alden guztietan edo gustoko diren arlo guztietan, ez? Ni horretan asko gustatzen zait, ezkenean, bai mendia, bai politikan hola gotea, nizkarra motza bali madia ere, bai. Divertigarria dia gauza horiek. Bai, ezta? Saltxe pixkot. Bai, ikasten nuena forestal, horren biltzan ere, bai, ikasle oiko gauzetan. Bai. Eta gero, bueno. Ze menditan ibili zera? Ze menditan? Bai, Pirineotan, bueno, Ordesa, Via 2 edo Pirineo, Nafar, Pirinioa, Petretxema, azkenek egon una handila, bueno, Pirineotakoa, Petretxema. Bai. Eta gero Nafar mendietan, dena ditu guztoko. Asko erabiltzen dut hemen daukaguna txurregi alboan daukagu, txurregi eta gaztelu biak. Baina, bueno, gero ere zuen aldeko Mendaur, Aizkorri, mendi asko. Korrikari biltzen zara batez? Pizka bat. Hasi nintzen, baina gero pandemiakin berak, eta gero ja, 27 urtekin ez da ezintzea, venga, gaztetxoak bezala ibili. Bueno, bada jendia, hogeita 10 urte arte zula sekula esantan, deporteri gani, eta gero azten dira korrika eta triatlona eta egitea. Bai. Eta mendian eta nola gainera. Nire lagunak asko ditut, lagun mina gainera, korrikan egiten dutela. Ordurate deusez, eta gero ez dituztenez belaunak eta izorratu, orduan azten dira eta orduan ongi. Eta kristona gainera, kristona. Eta ordurate ibili direnak, belaunak izorratu gorkatilatik, operatu bere ez egize, horiek atzera. Bai, adibidez hori nire aita badazka, hori, gorkatilat puskauta. Deseinak. Hainbeste urte, hori, mendian, alta montaña eta holako, baina, bueno, egia da, gaztetxoak, hain, venga, hala, mendira korrika. Lehen egiten zana egun batian, hain, egiten dute, 60 kilometro menditik gora, venga, tipita. Da pasada bat. Enbidia ematen dit, Beran laruna dugu, eta horrekin dute, igoera eta... Egona naiz ere. Nik egin nun Pirineos, belago batik, Hondarribiraino, ibiltzen, eta horren bai egotzen ginela... Larun aldera edo. Larun aldera, bai. Gero horri, perraldin, saraldin, ikin dute kontrabandisten... Bai, ruta, edo karrera, lasterketa, bai. Hor sekula santan ibiltzera da ez? Ez, ezagun alokate leku guzti horiek, baina ez. Egin ez. Zonaldean, nire zonalde mugikorra hau da, ez gutxi gora bera hau edo bestela Pirineotara hori da. Bueno, nola dugu hau? Hau, ja, ez da burburu dago, orduan txiko dugu pizkatxo bat, eta gero ja, hau ja, grasa botatzen duenean, ja gutxi falta zaio. Espetuko dugu pizkot? 20 minuto espetuko dugu? Bai, hori da, bai. Bueno, espetu behar dugu 20 minuto, eta bagatoz berehala, bai? Venga. Eta orain dena egosita daukagula batiduratik pasatuko dugu, ez da? Hori da, hemen daukagu prest, orduan hartzen ditugu barazkiak, hemen botako direu, horrela poliki. Zeren bakizu sukaldatzeko dena horrela, poliki eta amore askorekin. Horrela teatzen dira gauza. Naiz eta potxa baten bat sartu berdin da, zeren hori zapore galanta ematen dio. Lo dituko du zala? Hori da. Eta, bueno, kaldo pixka bat botako dugu. Horrela. Eta, hau jarraituko dugu zutan. Eta ja gero batidolakin emango dugu. Kolore galanta hartzen nahi da, ja. Hori da nahi dugun
kolorea. Bai tomate eta bai azunario kolorea. Hau saltza egingo du pixka bat loditu. Bai. Eta ja gero txoritzoak botako dizkiogu. Behin hori, izango dugu denbora ja, pixka bat solasean egoteko zutabio, guain digan. Eta, bueno, genezake ardotxo bat nahi baldin baduzu, zer zukaldatu ardoarekin edo bai, garagarroakin, hobe, ezta. Gauz guztiak, ez? Hori, ja, pixka ja, bueno, eskal orduan. Hau, jazta, ja badaukagu ja, behin betiko zurituta eta ja, hau martxan dago. Orain gatzatzen dugu pixkatxo batian, bueno, pixka edo, horrela, xarma eta alegria pixka batekin, eta hau botako diegu. Vale. Behin hau botata, esker mile, txorizoak ere botako dizkegu. Oso osorik sartzen dizkizu? Bai, gero mozten ditut, gero ja platerrean sartzen ditugunean. Bai. Eta ja, orain hau, bueno, hau biendako izango litzateke, Bai, ez jo, hori jantzkero... Hau ja, honekin ja, bazkaldutak. Hori jantan niz nahi joan mendira, Bine dut hori jantan zinestu, Lehen biziko mendira egoko beha eta gero ja, hau gero. Horren handoti niri mendira... Hau gogorra ematen du, geroko. Ni nahi ziestera joan hori jantan da. Hori da, hau geroko, izango litzateke. Bueno, hau orain utziko dugu pixka basuk aldatzen, eta bitartean... Zenbat minuto beharko lehituzke? Hauan ja, behin egozita ja egon dia ratutxo batian, hori nolain 20 minutu, eta ja, daztatu haber, pixka bat nola dagoen ikusiko dugu, eta ja, horrela jakingo dugu. Orduan espetuko txu, 20 minuto? 20 minutu berriro ere? Venga, hala. Berze 20 minutu espetuko dugu, eta bagatoz. Bueno, Maiur, zer, daztatu behar duzu zer nola dagoen, da zer? Hombre, hori, bueno, probatzen egon gira ja, arratu guztia, baina guain, ja, azken txampan, pizka saltza, probatuko dugu. Iarra, hartu, probatu, eta gero jagoian ikusiko dugu elkar. Erki kostatzeizu, nik guainik ez dut probatu, Bueno, bai. Arrazio mamartzet, bai. Hombre, kriston potxak. Orduan noain, egingo duguna da, enplatatu, eta gora jun. Venga, pues. Hala, bazkaltzea. Bai. Bueno, mendira ez gara joan, orduan. Razio, handia ez dizu garriko, Beste un batian mendira juten gehianean, bai. Eta txoixua. Torri honea. Hola, plater gozua. Niri ederra ikusi nozula eta niri plater txiki bat, Hombre, ni txiki jartuko diaten, Bestela... Venga, beste niretako. Bai. Eta ja, listo. Nezertxatzea? Bai, pixka bat bai zen, azkenian bi ondako denez bakarrikan. Hola, eharra! Bai ez? Eharra, behitu. Hola, jarriko beha, gustora. Bueno, orduan goazen dastatzera? Hori da, venga, maia da. Goazen maira, hau dastatu behar dugu, zerekin lagunduko dugu? Bardotxo bat hartuko dugu, ez? Ardua? Ni ardua edo garagardoa. Venga, biak probatuko dugu. Bai? Venga, herri mana. Hala. Goazen goiti, dastatu behar dugu. Bueno, Amaiur, feliu, jazta, maien gabezi, bi platerekin, ezta? Bazkaltzeko gogoekin egon gobea, Ni beti bazkaltzeko, ni ardien gisa beti osnaren ahitziko prez. Hori da. Bueno, hemen daukegu, hau zuretako, zenen pixka bagehiago dauka, eta nahiz eta mendian ez egon. Hori urrengo behar dugu, lebeziko mendira joan. Hori da, urrengoan mendian ikusiko geha, Nafarroko mendiak, ez dut dugu. Herri guztiak bizitatzeko eta mendi guztiak igotzeko. Hori da. Eta ardoakin. Nafarroko ardo bat? Hori da. Zein dugu kaso honetan? Balderares, karkarreko ardoa. Bai. Eta gorri-gorria. Ze koloria, Nafar erara, gorri-gorriak. Ze ongi. Raiten dugu Nafartar ardo bat eta Nafarroko potxak. Hori da. Hemen Iruñen badituzue bi merkato, ezta? Bai, Alde Zaharreko merkatua eta gero bigarren zabalguneko merkatua. Eta, normalki nikan erosten dut nire etxerako eta bai tabernan
ekoizle bertakoan nahi dugulako. Bertako ekoizleekin lan egiten duzu, zergatik uste duzu dela hainen garrantzitsua edo bertako ekoizleekin edo Nafarroko ekoizleekin lan egitea? Oso importantea da, zeren azkenean kadena handiak eta hola egiten dutena da, gutxi pagatu bai agrikultoriei, bai jende guztiari, eta hori ez da. Ni nahiago dut jende txikila, lokal txikilak eta guzti hori lan ematen omen du gure artean. Eta gero produktua kalitatezkoa, ez da? Hori da. Ez dugu joan behar beste lekuetara erostera, beti kilometro zero eta bai baratza baldin badago hemen, hor bertan erosi. Nafarroko produktu bikaina direla, ez da? Gainera ezagunak dira, eske guztia da rueda molino bezala, ez denak ezagunak dira. Zen, eta eurik ere etorriko dire hori da, bezeroak dira, eta gero lan ematen dute hemengo jendeari ere, eta holako gauza. Izo, Maiur, urte askautarako? Hori da. Zorte hon, eta eskerrik asko honitz. Zuei. Probatu ertxugu zure potxak. Zuei. Fresko, ze ona. Gustora zartzen da. Bai, ez? Bueno, tabain. Honegin. Berdin. Guri-guriak, Aio. Aio. Beno, eta platera eta ardoa dastatut ondoren ekoizle bat ezagutu behar dugu. Sarai Macias Zabaltza, ez da? Bai. Eskerrik asko gurekin egotiatik. Zei. Konta guzu pixko bat, zuek zeren ekoizle zarete. Bueno, ageri da, ez da? Bai. Baina pixko eta orkestu, zer dotazuten? Beno, guk baratzak ditugu eta hemen Iruñeko bi merkatutan bi postu ditugu. Eta, ikusten denez, barazkiak saltzen ditugu eta guk ekoizten ditugu. Kilometro zeroko produktuak dira eta hemen Iruñeko hirigunean ditugun baratzetan egiten ditugu. Ekoizten dituzula, ez da? Bai. Zuek zabaltza, fruta eta barazkiak saltzen dituzu, ez da? Bai. Nire aitona hasi zen duela 150 urte baino gehiago da. Bere aitak hasi zen, eta gero nire aitak hartu zuen, nire aitonak hartu zuen erreleboa, eta orain nire izeba eta osabak enkargatzen dira, eta gu lehengusoak batzutan saltzen gara hor saltzan, eta laguntzen duzu, baita ere, ez da? Laguntzen dugu merkatuan eta baita zenbat urte errandu zu 150 urte, ez da? 150 baino gehiago, bai. Eta zuek zarete laugarren belaunaldia? Hori da, gu laugarren belaunaldia gara. Bai. Eta bi puesto dituzue? Bai, bi puesto ditugu merkatuan eta barazkiak eta fritak saltzen ditugu eta ze nolako barazkiak, eh? Bai. Justo dituzue ze tamainako tomatiak? Hauekin ensalada bai, hauek dira arabitxoenak eta hau mota rosa deitzen da, baina hori eta oso onak dira. Baina gure produktu estrella edo esan genuke da letxuga krispilla. Eta asko saltzen da, zeren oso gustokoa da eta oso zapore ona dauka, oso... Aiz goxua, ez da? Bai, oso goxua da. Eta zuek bakarra ekoizten duzu hori? Bai. Hau esklusiboa da gure baratzeak. Begira, ekoizle, barazki ekoizle hauek, ez da? Zabaltza? Bai. Bakarra edo duzu produktu estrella hori eta zuek zate bakarrak hori egiten duzutena? Bai, mota hu, soilik guk daukagu eta jendeari asko gustatzen zaio eta beti eskatzen dute gauza saltzen den gehienezkoa hori, ez da? Bai, eta beno. Eta orain pandemia egoera honekin edo somatu duzu aldaketarikan edo? Bai, denok ikusi dugu egoera txarrera joan dela eta jendeak nahiago izan du merkatuetara ez etortzea eta zuek bai eman duzuela zerbitzu bat? Bai, guk... Zuen produktu gailetzeko itxera, ez da? Bai, aldatu dugu gure saltzeko era eta moldatu gara egoera honetara eta jarri dugu web horria eta bertan gure bezeroak aldute gure produktuak erosi, baina baita aldute merkatuko beste postuetako produktuak erosi, igual arrainak edo aragia edo arrautzak tala eta guk doainik bidaltzen diegu etxera. Dena juntatzen duzu eta eramaiten duzu bezeroaren etxera eta dena doainik eraiten duzu, ez da?
bidaltzea doainekan. Horrek ikarrizko arrakasta izan du? Bai, izan ditugu milaka pedido. Ez bakarrikan zonalde honetan, baizik eta Espainia guztien bai saldu duzuela, ez da? Espainia osoan saltzen dugu, eta erretzen ditugu hori bidaiak, baina hemen, baina postu fisikoak bakarrikan ditugu Iruñan. Baizu, Sarai, plazer bat izan du da, zu ezagutzea, eta aizue, aber segitzen duzuen horrelako produktu bikainak saltzen, eta bezero haunitz lortzen dituzuen, bai? Eskerrik asko haunitz. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.